chica, qué chasco. Yo esta niña periodista rasca si lo saltó y está batuta ni que suela lana baño. Jesús, es difícil yo hacer niña. Ze periodista klase eta zaila izba? Hortzea laiz, nola kantzea? Horla buru soil bat, potolo xamarra, horla berkainak, horla eza lau xamarra. Hortu zer! Ez neska, ez ez. Munila hor dun? Ez ez ba, lau grant, lau grant. Betik hor batakin, baina horla pixka lade hau, en alegre abandono. Hortzea laiz? Oine, oine ametxetan nahi alaiz, ametxetan? Ketxotxola, gozeman barrua. Ustingo bat jume estelata. Direktoriak ingeatutak gauten. Martxela eta mende, esautzal dezo. Esautuko ez din batxo txola direktoria jefia enta. Zertzakuna bai, uau. Martxela, maik armen da maikruz dago hemen. Pasatzeko, segitzeko gora lasai. No! Eskerrik asko, maja. Eskerrik asko, maja. Bale, ba, eskerrik asko, eh? Tori kamelu bat, ez tarriako eta ondo etorriko zaizu. Kea, kaxo. Oh, ¿qué hay? ¿Qué hay? Me jodí, es... Barca todo, directoría, hemen ando, Marcello. Marcello, también de... Hemen diga la vida. Ahora el don. Es que ricas. Erosoa da, oso erosoa da. Ui, detalia, kakaoetiak eta azkata. Ui, ikierri uste ez ezkio kakaoesak. Utsiko aldiaz zure. Seri, bai, bai, noski, seri, agindu, bai. Bai? Nahi duzu agindu, relazio erdi erdin. Txoni. Zein bierde, txotxola. Abar? Que loka. Gero, gora zila ditzen duen zuen jarri, eh? Aitu? Gora zila ditzen duen. Pedro Jota! Ai, amau. Que txotxola. Ba, ez, martxola bilduta da. Kasualidadia. El munduko trapuzikinak astintzen nahi dia, hain zez! Bai, hazi zaituzte, bai, eza, rekurso, demanda nahi zuena prepatzen! Hala, jo! Zer mozkoa, Pedro Jota? Bueno, zautzen zuen, nik zen berriz daukan dalako den. Ez ka, guk ingurun hobea dauzkeu, ingurun euskarazko panizak zuzendari beha dauzka. Nik uste nuen periodistak, ez da, korbata jantzita, haiteko zinatela, osiki era tirantekin, ez da, zautzen tirantekin. Tirante bez horrena dira, baina horre da fraganak. Baina itxurak erian dira dago jazteko orduan, gu jazten dugu kasual izaten darein? Kasual? Kasual ditzen dago. Ai, jamaa! Ondo, txuko, elegante. Erakutxeko aldigo zu, zera, redazioa. Bai, igerin bezala hola ingo leo? Redazioa, izena jakitia. Redazioa, ai, jamaa! Periodiko aleia. Hau da, tailerra, kristal hortetik hau tza, ministeria ditzen dugu. Ordo delako bulegok eta konsaniari. Itxura ite guen egitea. Eta zuzendari finantzierak eta hori daude. Periodiko hemen itea ez. Bai, gastatu ben gastatzen da. Hanite dute diru akarri, eta guk hemen gastatu. Irazi dugu ekeiago. Zer, baina bak, euskarazko prentzan jarduna luzea da eta soldata txikia beti, eh? Zeakik kendu dezue, periodiko, nesatzen! Horoskopua! Nola jakinguet, Capricornio Composibles nun artituko batez, nola batez! Zuek importantia! Zuek alperrik aizat, eh? Zuek, gaur ez altuko duzu mutil guapo bat, neska guapo bat, alperrik aizat, eh? Nola alperrik aizat, zuek! Nahi deulakoa, nahi deulako, Martxelo, eh? Diru arazoen gatik, horri aldeak murriztu ingenitun, eta hor duen horoskopoa egin. Horoskopoa fuera hor duen. Eta besta gozabatzu hori bai zoritxarrez, eta horria murriztu, eta bai, egora... Zinien ez, aio zinien! Kartelera, bestia, bai. Ez alau letra txikidea, periodiko horren kartelera, ez teko zineko kartelera. Ez kostatzea, ondizio hoja. Kostatzen da, horri alde gehiago eta diru gehiago. Eta hor duen zaukeu, eta hor duen lehentasuna jarri behar dugu, eta hor duen hola izan behar duen. Baina, baukazu berria punto infone bako ze kartelera, paperean ere bai. Oizu, zetako eusten lehen. Zigarren banean honen baten gure fotografetan, jarri? Ez da tekabitzen. Ez, baina gero izena, txikina horizontal jarri txikina Maikarmen, eta vertikal jarri Maikarmen. Labur dura jarriko dugu, Maikarmen labur dura. Letra ondixe amarraza ezu jartzen.
Bistan problema galdaz ez gehiago. Bai. Google gehiote Windows. Telebizio gostatik ez du jartzen interekonomian programa zitua. Nire guen nola trantxo! Jekin, nahi deu! Pila kargatzeko, eta jartze horrek interekonomia, txosola, eh? Ta, meiko akustan dizu, kabezarako meiko akustan dizu, hori ikusten, nahi ez zituzten. Nahi ez zituzten. Tensitio hau txatzeko, ba? Baina, humorista bezala, bueno, ez duke pare. Ala da, bai, ala da, bai. Torri Iglesias ikierri uste zaidan. Torri Iglesias, un fenomeno. Hau da benetako ekonomia, ez zuek aipatzen ez zaten. Hau da ekonomia. Horrati daude gutxi hemen, ez da? Hau bai da horrein gurekin entregatzen, zuek esan, esplikatu zer gure. Ni Baionan egongo naiz. Webgune iparraldean egingo den webgune berri bat garatzen. Baionan tapakizu lehen txio bazkaltze huelata, kontu duke. Bai, eguerdiko amabit, abertako atzean, kontxo. Gu dentista eta gute ega. Barri zu, kaixo gau dut. Mazteko natxaldeko zeitan apaldu. Onkixin, oide ikatzen. Onkixin, euskitzek santzigun. Hau edakite, Hiri Urkulluren gobernu berria zeinek erosatu. Hau egin galdetu. Bai, izinak da baldak izkizuen. Zuen saltzaz kulturera gobernu berrian. Gungonitzak, baina zertan hobena, interior jarriko nire gine. Jesus Maria eta Jose! Hone jarriko nioskete nago nago. Ba, nik hau beha jarriko nuke exterior, barron ez dago gonte. Isilekean nahi, txatxo. Asko irauziko eskelekin ez da. Asko euskatan nago bai. Ta fotografiak jartzen da zu galesti igual, da egite aldari. Ez. Gu egiten dizugu dena. Dena itzulpena nahi duena, dena prezio berean egiten dugu. Internetako gure webmasterrak. Zer, gure? Webmasterrak. Webak egiten dituzenak diseinatu gurekin batera elkarrekin. Ah, pagina web. Iker eta Jennifer. Jennifer, zei zen politia? Jennifer. Zertze, estatu batzutako hau lagunak. Jennifer. Bale, bai, eh? Goi, dinutza gastatu zuen. Gastua, demak, gastatu bai, beharko gastatu. Zuek, zuek gero kartelera behar bezala aletzeko eta zuztu zuen. Interneten jartzeko eta telefonan ditzen. Opa, gara ikela. Ema ditzen oparik eta... Oiek, oparik, hori ainarak, ainarak, oparik hemen, oparik hemen. Baina ze oparik kaskarrak egin. Ez ezki asko gostatzen goi. Zeneko zenukete bat. Nik esango izu zeitun. Errosario asko. Dure zantzako piedra pomez bat, olakon bat. Zerrenda bat zeitun, behaliko izote, eh? Ez parra horlatak eta ematik izue batzutan, eh? Oso, kojonudos izango izan. Zemen zer dakazu Red Bulls eta olakoak. Red Bulls. Jennifer zuri alda. Igual karajinoz da ganar. Kasu, zemba guet. Zortzeko. Kina San Clemente, Nikor 43, horrekin bat. Lan bat ia nivel horren ikusiko, bia? Bai, bueno, zaila izango da nik uste, baina nizuek ikusiko zaitu. Entzun betzea bai, atatzen zuen zarrata guztiarekin. Kasoin, eh? Hane kasoin, eh? Marcelo, mantxosio egiten zazu, mantxosio. Ezin de, zuek azkarra gontzun. Bueno, Marcelo. Bo, eta ziztada egin behar duzu, eh? Ziztada, nahi zuen tokin, eta nahi zuen nian. Ezan, zutik edo etxan da. Zutik edo etxan da. Belauniko ere. Bai, bai, bueno, bia belauniko zaila. Bia belauniko hartza zaila. Zitza, bai, zut. Ino, txezertan zaiz dut zuen. Berdetu, berdetu igual egon. Ai, amor. Kirik asko. Zuri, unta segin, babizima. Unta segin. Bueno. Buen dia hori basko egoaz. Oso, no, oso, no. Erosi, erosi, erosi. Aur, arte. Ui, kaso, zean martxelok esan digu gora jotzeko. Abai? Bai? Eztakit. Ah, bueno, ba. Enartu ba. Adio. Periodiko hauek. Pasillo amargotzeko eta. Bandale bat hartuko inot. Bandale gira. Bai. Bai. Besti, ez zen besti. Txip. Guaz. Guazi. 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 Guazi